Ongi etorri guztioi, Nafarroako gobernuak torturaren beste bi biktima aitortu ditu. Giza eskubideen urraketen biktima gisa aitortu dituzte Guillermo García eta Joseba Pagola. Jaurlaritzak berdin du lesbiana, gay, trans, bisexual eta intersexualen arretarako euskal zerbitzua eraberritu du. LGTBI kolektiboari arreta eskaintzen dion berdindu zerbitzuak estrategia eta irudi berriak aurkeztu ditu. Gipuzkoako fiskaltzak 11 urteko kartzela zigorra eskatu du Aiako adingabeen zentro bateko hezitzaile baten aurka adingabe bati sexu erasoa egiteagatik. 2019 eta 2022 bitarte egin zizkion sexu abusuak eta zentrotik ihes egiten lagundu zion. Elkarrizketari egingo diogu pasoa orain, Haizearbidea Steila sindikatuko bozeramailea izan da duela gutxi aktualitate solasaldian adi esandakoei. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian, Hego Euskal Herriko hezkuntza sistemari buruz hitz egiten arituko gara, zehazki sistema publikoaren inguruan bereziki, eta horretarako 11. platoan daukagu Haizearbidea Steila sindikatuko bozeramailea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Zuei. Hezkuntza publikoak zer esan ugari eman du azken hilabeteotan, diagnostiko orokor bat eskatuko nizuke lehenbizi Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionez. Bai, dinozu azken hilabeteotan, ez dakite hezkuntza publikoaz ari zaren, hezkuntza sailaz ari zaren, edo EAen daukagun sistema dual horren inguruan. Guretzat larria dena eta kezkagarria dena hain zuzen hori da. Sistema dual hori, non hezkuntza pribatu itunduak ia 50% bere gain hartzen duen. Horrekin lotuta, uste dugu orain 2023an onartu zen hezkuntza lege berriak ez duela hobekuntzarik ekartzen arazo edo problematika honekiko, baizik eta betikotu egiten duela. Beraz, azken hilabeteak baino, nik esango nuke azken urteak izan direla hezkuntza hor mahai gainean egondana. Gure aldetik, Steilasen aldetik, askotan mobilizatu izan gara eta salatu dugu edo genuen hezkuntza lege berri honek arazoak zekarrela hezkuntza publikorako. Alde sozial zabalak ere jarrera ezezkorra eduki zuen, alderdi politiko batzuk ere kontra egon ziren, baina hala ere interes handiak egongo ziren hori aurrera eramateko eta horrela izan zen. Guretzat, esaten dizudan moduan, kezkagarria da Euskal Eskola Publikoa erdigunean ez egotea eta horretarako beharrezko diru inbertsio nahikoa ez egitea. Eta horrekin bai aipamen txiki bat egin nahiko nuke, azken egunetan Begoña Pedrosak 4 haizetara zabaldu duelako, orain akordio, sinatu berri den akordio honetan 100 milioi euroko inbertsioa egin dutelako. Guretzat harrigarria da, sorpresa hartu dugu hori entzutean, negoziaketan egon garen bitartean 200 milioi euroko inbertsioaz ari zirelako, eurak, hezkuntza saileko kideak. Beraz, ez dakigu hor erdia, 100 milioi euro horiek non gelditu diren, edo nora, edo zertarari diren itxaroten hori inbertitzeko. Eta Nafarroari dagokionez, diagnostikoa elkar banatu egiten da, badaude antzekotasunak edo zein izango zen balorazio orokorra? Antzekotasunak bai, kasu bietan ikasturtea hasi dugulako mobilizazioekin eta erkidego bakoitzean bere borroka bidea jarraitzen delako, ezta? Nafarroaren kasuan zehazki ikasturtea 2 greba egunekin hasi ziren, oso mobilizazio jendetsuekin eta batasun sindikal potente batekin, baina hortik gutxira ANPE, AFAPNA eta UGT sindikatuak ematen du lerrokatu zirela nolabait administrazioarekin eta batasun hori apurtu zutela. Orduan, egoera zein izan zen horren ostean, gainontzeko sindikatuok jarraitu genuela mobilizazioetan
egoten, negoziaketa hori eskatzen nolabait, baina negoziaketarako ez zegoen une egokirik, mahai sektorialak bakarrik, eta hor ezen etekinik egon. Eta azkenean, hiru sindikatu horiek sinatu izan duten akordioa oso eskasa dela uste dugu. Izan ere, irakasleen haserreak ez direlako erantzuten eta ratio altuekin jarraitzen dutelako Nafarroan, soldatetan ere alde handia dago erkidegoarekin, eta plantillak esleitzeko eta neurri desberdinetarako hobekuntzarik ez dalako aurre ikusten, beraz, egoera latza momentuz. Euskal Autonomia Erkidegora bueltatuz, azken hilabeteotan, hezkuntza publikoko irakasleek hainbat greba egun egin dituzte, 7 egun grebaren ostean, 2 urtarrilean izan ziren, eta 5 martxoan akordioa sinatu zenuten sindikatuek, gehiengoak, elak izan ezik, hezkuntza sailarekin maiatzaren 9an. Kontentzaudete lortutakoarekin, eta zer gelditzen da gehien bat, ze aldarrikapen gelditzen dira lortzeke akordio horretan? Bai, posik bai, hori uste dugu ondo jokatu dugula, eta ez teilaz lehenengo indarra izan da gainera, uste dugu modu egokian jokatu dugula, eta batasun sindikala bilatu dugula, eta akordioaren adostasun zabal horrek emango zuen zilegitasuna lortu eta bilatu dugulako bide luze honetan. Zuzenketa txiki bat, ez dira 7 greba egun izan, 9 baizik. Bai, urtarrilean eta otsailean 2 egun egin genituen greba, eta martxoan beste 5. Orduan, 9 egun greba indartsu, 9 egun greba 175 baino gehiagok babestuta, beraz, uste dugu bidea zaila, baina eraginkorra izan dela, eta akordioan, guk uste dugu akordio on bat sinatzeko aukera izan dugula, noski ez dela desiragarriena edo guk diseinatu ahalko genukeen akordioa, baina batez ere zentratu gara 3 zutabe nagusietan, non irakasleen lansamak arindu diren, bestaldetik gazte berritzea gure plantilla zaharkituta dago eta gazte berritzeko plan bat garatu dugu, hezkuntza sailarekin lanketa handian egon gara, eta hori aurrera eramango da eta lorpen handia izan da. Eta bestalde, azken urteetan galdutako erosalmena ere berreskuratu nahi genuen, eta aitortza hori eman hezkuntza publikoan ari garenon irakasleoi. Beraz, uste dugu akordio duina dela eta posik egoteko modukoa, baina lortu ez dena, zeure galderari erantzunez, lortu ez dena izan da Euskal Eskola Publikoa behingoz erdigunean jartzea. Hori litzateke, geldituko litzatekena, eta lehengoari lotuta hori egin alizateko eta bideak eta moduak bazeuden hezkuntza sailak hezkuntza legean txertatu altzituelako eta ez zuen egin. Hezkuntza publikoko irakasleen lan gatazkan akordioa sinatu zenuten, ez zan arla izan aurreskolen partzuergoko langileen gatazkaren kasuan, bertan labek sinatu zuen jaurlaritzaren proposamena, eta zuek aukera bat galdu zela adierazi zenuten. Zer falta zitzaion proposamen horri, behintzat zein gutxieneko edo zein minimo izan beharko lituzke zuek ere ura sinatu ahal izateko? Aipatu duzula, kasu honetan guk irakasleetan egin dugun moduan eta batasun sindikal horren lanketan egon garen moduan, labek ez zuen horrela egin aurreskolak partzuergoko negoziaketan eta kanpoan gelditu ginen negoziaketa horretan. Zer eduki beharko lukeen? Aldarrikapenak, grebetara eraman gintuzten aldarrikapenak ez dira erantzun akordio horretan. Alde batetik uste dugu ratioak edo plantillak esleitzeko irizpideak adostu ziren beranduago negoziatuko zirela, horrek ez dauka bermerik aplikatuko denik, eta izan ere 3 hilabete pasa dira eta ondino ez dago zehaztapenik horren inguruan. Bestalde gazte berritzean hor txertatu zana izan zen legeak berak diona
beraz ez zegoen ezer gehigarririk, eta orain legea gainera aldatu egin da, eta langileak errelebo kontratu barik gelditu dira, horre, argitzeke dago, eta ez du ematen ondino administrazioak horren erantzunik proposatuko duenik ere. Bestalde, soldatetan ehuneko 0,2ko igoera izan zen, beraz, beste sektoretan ere ikusitakoa, zen lizentzia eta baimenetan ere hor Madriletik eratorritako hobekuntzak zeuden, ez da hemen administrazioak txertatutakoa. Beraz, beste sektoretan ikusitakoa ikusita, uste dugu aukera on bat galdu zela gauza gehiago lortzeko eta eduki gehiago txertatzeko. Momentu batean, Nafarroara joango gara, bertan bereziki hezkuntzan euskara duen egoerari buruz galdera bat egin nahi nizulako. Hainbat tokitan gurasoentzako ez dalako horren erreza euskarazko lerroan matrikulazioa dauzkagu Iruñeko aurreskola publikoen kasua, baita badaukagu Oibarko eskolako dereduaren kasua. Zer dago oztopo horien artean, gehien bat zonalde mistoko kasu ezari garenen eta suposatzen da euskerak hor badaukala behar lukela espazio bat? Oztopo nagusienak bi izango lirateke honen inguruan. Alde batetik zuk aipatutako zonifikazio horrek ezartzen dituelako 3 esparru Nafarroan, alde batetik euskalduna dena, mistoa, eta ez euskalduna bestetik. Bakoitzean, esparru bakoitzean, azken finean, familiek badaukate hizkuntza eredu desberdinetan matrikulatzeko aukera eta eskaintza desberdina, baina horri gehitu beharko litzaioke PAI programa. PAI programa hori sortu zen atzerriko hizkuntzen indartze hori egiteko, baina berez errealitatean gertatu dena izan da, ezarrita zeuden hizkuntza eredu horiek baldintzatu dituela, nolabait, ez? Orduan, galtzaile edo kaltegarriena izan da euskara arloan, euskarak kaltetua atera delako hortik. Bestalde, horrek ez duelako ematen du atzerriko hizkuntza horiek ez dituela horren beste indartu, eta behar bereziak dituzten ikasleek beste zailtasun batzuk gainera jaso dituztelako. Nolabaiteko segregazioaren kontua jorratu nahi nuke orain, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionez, alde batetik sistema publiko eta itunpekoaren artean hautatzerako garaian, hainbat udalerritan badago matrikulazio prozesu horretan eskarian behintzat halako desoreka bat eta jende gehiena itunpekora joaten da eta ez sistema publikora. Aukeraketa horren artean ez dakit identifikatu dituzuen hainbat arrazoi edo zer dagoen egoera horren atzean? Matrikulazioan aldaketak egin beharko lituzketela uste dugu. Planifikazioan oinarrizko aldaketak egin beharko lirateke segregazio hori eten alizateko edo behintzat itundutako hezkuntza pribatu hori nolabait frenatzeko, ez? Esteilasetik ez dugu uste onargarria denik hezkuntza publikoan plazak dauden bitartean, diru publiko hornitzen diren edo sostengatzen diren ikastetxe horietan matrikulak onartzea. Hori da guretzat oinarrizko akatsa. Orduan, bestera batera esan da, ikaspostuak libre dauden bitartean eskola publikoetan, uste dugu ez dela onartu behar pribatuan dauden ikaspostu horiek ituntzea. Eta egoera konparatu dezakegu Gasteiz edo Barakaldo, beste udalerri batzuen artean, gertatzen den egoerarekin zentro publikoen artean, hau da, agian auzo berean bi zentro publiko egon eta segregazioa sumatzea horietan, antzekotasunik badago egoera horrekin? Ez dugu uste arazoa geografikoa denik, baizik eta lehen esan moduan, hezkuntza publikoari beharrezko garrantzia eta erdigunean ez jartze horren ondorioa baizik, ez? Azkenean, herri desberdintasunak daude noski, eta ikastetxe ere, horre realitate asko eta desberdinak egon daitezke. Baina, Bizkaiari dagokionez ere, realitate desberdinak dauden arren, guretzat oso aipagarria da, hemen ondoan Loiuko kasua adibidez. Loiun 15 bat ume jaiotzen dira,
eta aldiz 300 bat ez da heltzen, baina 270 pikuko matrikula eskaintzen da pribatuan, sare pribatuan. Jakinda gainera, 15 jaiotzen diren 15 ikasle horiek eragin eremu berdineko sondikako eskolan matrikulatzen diren bitartean, ez? Gero Gipuzkoako errealitatea, egia da, desberdina dela, eta hor topatu ditzakegula ikastola pribatu askoz ere gehiago, eta Gasteizen segregazioa litzateke zailtasunik edo larrien eman dezakeen gaia. Eta zer nolakoa izan behar luke balizko eskola publiko nolabaiteko idealak zeintzuk irazonen ustez ezinbesteko ezaugarriak baldin eta kalitatezkoa izan behar badu? Kalitatezkoa izan behar du, hori noski. Baina, esan bezala bakarra izan beharko litzateke, euskalduna izan beharko litzateke, transfeminista ere, eta laikoa noski. Adjetibo desberdinak jar ditzakegu, baina horiek guztiak aurrera eraman alizateko uste dugu beharrezko baliabidez hornitu beharko liratekela, berdintasun aukera eta zuk aipatutako kalitate hori bermatu alizateko ere. Hortxe bat, azkeneko diagnostikoa, gaurkan hemen utziko dugu elkarrezketa, Aizear Bideasa, mila esker Amaikara etortzeagatik. Zeuei, mila esker. Hona gaurko efemeridea, gaur 15 urte bete dira Batallon Basko Espainol eskuin muturreko talde paramilitarrak Naparra desagerrarazi zuela. Jose Miguel Etxeberria, Naparra 1980ko ekainaren 11an bahitu eta desagerrarazi zuten betiko Batallon Basko Espainol eskuin muturreko talde paramilitarrak. Naparraren autoa Ziburun azaldu zen eta 22an Batallon Basko Espainol taldeak bere gain hartu zituen bahiketa eta hilketa Deia egunkariari egindako dei baten bidez. Uztailaren 4an egunkari berari egindako beste dei batez, Naparra ekainaren 20an hil zutela eta Donimen Eloitzuneko Txantako izeneko ingurunean lurperatuta zegoela jakinarazi zuten. Senide eta kideek Naparraren bila aritu arren ez zuten aurkitu. Bitartean, Batallon Basko Espainol erakundeak ohar gehiago kaleratu zituen, lurperatuta zegoen beste toki batzuk adieraziz. Frantziako auzitegiek 1982an utzi zuten bertan bere ikerketa, zantzu berriak agertu artean. 2016an, Mont de Marsan ondoko udalerri bateko aritzen paraje batean zegoela azaldu zen eta kasua berriro ireki zuten. Naparraren eta haren familiaren historia 2 filmen bidez kontatu dute Iñaki Alforjak eta Iban Toledok. Volante baten historia film luzea bata eta 16.360 egun film laburra bestea. Azken hau irekian emango dute mundu guztiak ikusteko modua izan dezan. Film laburrak Mont de Marsanen iazko apirilean egindako indusketa lanen berri ematen du. Dokumentalak 4 egunez jarraitzen dio Naparraren anaieneko Etxeberriari eta urte guztiotako bilaketaren sama kontatzen duaren testigantzaren bidez. Horrez gain, igandean, omenaldia egingo dute Lizartzan, haren omenezko monolitoaren aurrean. Iruñean pasaden astean ekidin zen etxegabetzea gauzatu du Espainiako poliziak. Pasaden astean, Iruñeko San Lorenzo kalean ekidin zen etxegabetzea gauzatu du asteazken goizean Espainiako poliziak. Etxegabetzea goizeko 7:00 aldera hasi da. Polizia Nazionaleko eta Udaltzaingoko hainbat patruilek kalea itxi dutenean. 8:00 laurden gutxitan Ana Belenen etxera sartu dira poliziak eta etxebizitza sindikatu sozialistaren arabera ez dute inolako agindu judizialik aurkeztu ez bizilagunari ezta etxebizitza sindikatuko kideei ere. Ana Belen tratamendu onkologikoan dagoen eta 177ko ezgaitasun aitortua duen emakumea bere bikotekidearekin bizi zen. Sindikatuak salatu du poliziek 10 minutuko epea eman dietela etxea uzteko, eta ez diotela botikak hartzen uzten. Halaber, hainbat bultzada eta mehatxu jasan dituztela diote. Aurreko astean, etxegabetzea behin-behinean gelditu ondoren gizarte zerbitzuek emergentziazko etxebizitza bat eskaini zioten Ana Beleni atzo, eta aukera hori baloratzen ari zen sindikatuarekin batera. Hala ere, poliziak gaur goizean agertu dira etxean, ustekabean eta aurretik negoziatzeko aukerarik eman gabe.
Gertaeren arira, Etxebizitza Sindikatu Sozialistak salatu du etxegabetzea legez kanpo eta modu bortitzean gauzatu dela. Eta hedabide batzuek zabaldutako bertsioak hala nola udalarekin akordioa zegoela eta Anabelenek borondatez utzi zuela etxea gezurtatu dituzte. Egoera salatzeko eta Anabeleni babesa adierazteko elkarretaratzea deitu dute asteazken arratsalderako 6:30 Iruñeko udaletxe plazan. Euskararekin loturik, Euskara enplegu publikorako sarbidean nahitaezkoa izatea eskatu du EH Bilduk. EH Bilduk Euskal Autonomia Erkidegoko enplegu publikoaren legea aldatzeko proposamena erregistratu du Eusko Legebiltzarrean. Horrela, funtzio publikorako sarbidean jauzi kualitatiboa egingo dela adierazi du alderdiak. Administrazioak egiten dituen deialdietan euskarak duen pisua handitzeko eta hizkuntza eskakizunen aurkako oldarraldi judizialari aurre egiteko. Beraz, legea aldatzeak enplegu publikorako sarbidean nahitaez bi hizkuntza ofizialak euskara eta gaztelania ezagutzea ekarriko duela azaldu du Peio Otxandianok Naiz irratian egindako elkarrizketa batean. Behar dugu hizkuntza politika berri baten inguruan, adostasun soziopolitiko bat, esan bezala, eta hirugarren behar dugu araubide berri bat, lege aterbe berri bat, hizkuntza politika berri horri emango diona segurtasun juridikoa. Ez da gertatu gaur egun gertatzen ari dena, baina berme egiturazkoa behar ditu. Hau da agenda, 2 urtetan, esango nuke, agenda hau burutu egin behar, edo ambizioak horrek behar duela. Ez nolabait, oinarri eta printzipioen inguruan prozesu bat egitea, baizik behar dugula kronograma bat, plangintza bat, agenda hau burutzeko. Kasuan kasu, administrazio publikoek salbuespenak egiteko aukera izatea aurre ikusten du EH Bilduk. Azaldu dutenez, administrazioak idatziz arrazoitu beharko du zein kasutan salbuetziko den euskara jakiteko bete beharra. Gaineratu dute, aurkeztutako lege proposamenean langile erdaldunei trebakuntza plan pertsonalizatuak eta ikaskuntzarako liberazioak eskaintzea jasota dagoela. Lege erreforma EH Bilduren esanetan lehen urratsa baino ez da hizkuntza politika berri baterako bidean. Hurrengo urratzen abiapuntuak eman dituzte ere. Batetik, adostasun soziopolitiko bat behar dela hizkuntza politika berri baten inguruan. Eta bestetik, araubide berri bat beharrezkoa dela hizkuntza politika horri segurtasun juridikoa emateko. Badator jai giroa, Leioako udalak aurtengo San Juanen egitaraua aurkeztu du. Zapia lepoan lotu eta jaietaz gozatzeko unea iriste hartzaile baita Leioa atarrei ere. Ekainaren 20-tik 24 bitarte ospatuko dituzte San Juan jaiak Leioan eta data gerturatzen ari delarik jaien egitaraua aurkeztu du Leioako udalak. Festen aurrerapen gisa, ekainaren 13-tik 15 ere kultur eskaintza izango da. Jaia zinogea izan dadin eta horretarako osagai ezberdinez batuko dugu berriro ere Leioako jaietan. Musika, kultura, kirola, gastronomia, herri kirolak, euskal dantzak, aisialdia eta dibertsioa. Kuadrilen eta parte hartzera animatzen diren leioaztar guztien eskutik. Jakinarazi dutenez, aurten festen bi figura adierazgarrienak, Mari Pepa eta Arlote, Leioa kirol elkarteak ordezkatuko ditu bere mendeurrena dela eta. Javier Landeta, elkarteko presidente ohia eta Euskadiko Futbol Federazioko presidentea, Arlotea antzesteko arduraduna izango da. Bestalde, Aitziber Rodriguez, klubeko zuzendaritzako kidea eta Leioako arrobiko haur baten ama, Mari Pepa izango da. Programak adin txikiko heldu zen gaztei zuzendutako 30 proposamen inguru biltzen ditu. Nabarmendu dutenez, herri kiroletan eta euskal dantzetan arreta berezia jarri dute. San Juan gaua ia udalerri guztietan ospatzen da, baina Leioan berezia da. Aurten ikuskizun bat izango dugu Osmuga konpainiaren eskutik. Berrikuntza gisa, Elezaldeko errotatik abiatuko da eta Arriena parkean amaituko da. Bertan, ohiko sua eta traka egingo direlarik. Horrela, jai esparru berri bat batuko dugu. Arrienako parke honetakoa. Kontzertuei begira adierazi dutenez kalitatea eta barietatea hartu dituzte kontutan. Zea Maiz, Efekto Pasillo, Orkesta Vulcano eta Belako izango dira musika kartelaren protagonistak. Azkenik, segurtasuna bermatzeko asmoz, 100 polizia agente izango direla jakinarazi dute. Era berean, sentsibilizazio eta arreta kanpaina bat abiatu dute Leioa eraso matxistarik gabeko udalerria izeneko ekimenaren barruan.
Lan munduan BSH-ko langile batzordeak enpresaren itxira saihesteko babes instituzionala eskatu zuen atzo Bruselan. Eskirosko BSH enpresako langile batzordeko ordezkaritza bat Bruselan egonda asteartean. Denbora gehiago eskatu dute lantegia salbatu ahal izateko. Europako batzordeari babes instituzionala eskatu diote eta hark erantzun die saio bat egingo duela. Europako batzordeko bi sailetako ordezkariekin elkartu dira, industria, estrategia eta pertsonak, gaitasuna eta prestakuntza sailekoak hain zuzen. Bileran izan dira Nafarroako gobernuko bi kontseiari eta 4 eurodiputatu. PSN-ko Elena Santzo, EH Bilduko Fernando Barrena, EAJ-ko Oiane Agirregoitia eta Sumarreko Estrella Galan. Espero dute Europako batzordeak multinazionalarekin elkarrizketa izatea. Langile batzordeak azaldu du inbertitzaile batzuek proiektu industrialari eta Eskirosko BSH-ko langilei jarraipena eman nahi dietela, eta ohartarazi du multinazionalaren barruan langile askoren etorkizuna dagoela jokoan. Enpresak astelehenean baieztatu zuen lantegia datorren ekainaren 17an itziko duela, eta 655 langileak kaleratzeko prozedura abiatuko duela. Langileen ordezkaritza Nafarroako eta Espainiako gobernuekin badator berrindustrializazioaren aldeko apustuan eta Europako batzordearen babes instituzionala bilatzen ari da orain denbora irabazteko Alemaniako enpresarekin hitz egin dezan. Barkatu kanta dator orain, Kala naiz Zurine Hidalgoren proiektu berriaren lehenengo kanta. Ongi izan eta bihar arte.